argi naturala, kandelena, argi mutilena eta horrelakoena alde batera utzita, argi artifizialez baliatuz, argazki bat lortzeko lehen alegina, mila sortzieun eta hogeita emeretzian, ibestonek egin zuela esan dezakegu. Horretarako, karezko zilindro bat, hidrogenozko gar bat, eta oxigeno zorrotada bat erabilizituen. mila sortzieun eta irurogeita lauan magnesio argiak erabiltzen hasi ziren. Euskarri berezi batean, magnesio hautsa jartzen zuten eta pizgailu baten bidez lehertara egiten zuten magnesioa. Emaitza bat bateko argi distiratsua izaten zen. Hori bai, argiaren ondoren, ke toxikozko lainotxo bat sortzen zen. Lehenengo flasha mila sortzieun eta larogeita zazpian egin zuten Alemanian. Oxigenoz beteriko beirazko ampulu baten barruan aluminiozko ari mehar bat zeukan. Aria argindarraren eraginez goritzen eta urtzen zen bitartean argi indartsua sortzen zuen. Mila bederatzieun eta hogeita amargarren urte aldera flashak magnesio argiak ordezkatu zituen behin betirako. federaziehun eta hogeita hamaikan Harold Edgertonek lanpara estroboskopikoa garatu zuen. Lampara honek segundoko berrogeita hamar mila distira egiten zituen. Lanpara honi esker, Edgertonek bala baten ibilaldiaren argazkia ateratzea lortu zuen. Horrela hasi ziren, gizakiaren begiak ikusi ezin dituen gauzak argazkietan ateratzen. Jarraian datozen ataletan argistatzeko teknikaz mintzatuko gara. Az gai